Bilbo eta Getxoren arteko lotura naturala da. Itsasadarraren jatorria eta itsasadarraren bukaera. Bilbo hiria izan baino lehen portu bat izan zen, portu horretatik Gaztelako Artila eta Bizkaiko Burdina ateratzen zen Europako iparralderantz eta itsasoz ateratzen zen. Orduan, Bilbo eta Getxoren arteko lotura jatorriz naturala da. Hortaz, erakusketa honetan azaldu egiten dena, bai Bilbon eta bai Getxon, bai Itsasmuseonen eta bai Punta Begoñan, gure historian zehar gertatu den guztia jasotzen du ikuspegi humano batetan. Esan nahi dut, historian zehar, merkataritza, itsasontzien industria, oain turismoa, hainbat gauza sortu dira itsasadarran zehar. Eta horietan guztietan pertsonak egon dira. Eta pertsonen ikuspegia oso importantea da jasotzea. Gainera, aspektu publikoetan, gehienetan gizonezkoak agertzen dira. Baina, patrimonio kultural inmaterial horretan, ondare materialean, emakumezkoen eta gizonezkoen bizitza jaso egiten da. Usadioak, ogibideak, era guztietako manifestazio kulturalak, horiek guztiak hemen jaso egiten dira eta oso importante da ez galtzea. Eta nolabait hori preserbatzea eta etorkizunera begira belaunaldi gazteek ezagun dezaten. Orduan, bai Bilbon eta bai Getxon, memoria oralaren garrantzia nabarmendu egiten da.